Mismo musikatuakin presatu denon, eta azkazune denon papera. Bai? Bale, bueno, jugogea, paper txakateatzen hemen dago ikanten izena, hemen, zetak egeran godu zeinek irabazten gau. Eta, bueno, ateatzen dugu paper batetan, lagu kanta bat, eta kanta bizongo dugu, eta jotzen dugu kanta, nahi bazute tatxatu edo zumlatu edo, bueno, kontuan euki bajo dugu.